Egunon, gaurkoan Oiane Amantegi idazle zornotzarra elkarrizketatuko dugu. Hain zuzen bere liburua dela eta Ibai Ertzeko ipuina izenburuko liburua. Oiane ikasketaz antropologoa da, ezta? Eta orain arte lanean eta lan arloan ikerketa arloan aritu zara. Bai, gehien bat bai. Eta ze hildo landu duzu edo aztertu duzu, ikertu duzu? Bueno, ja aspaldi da igual ikerketan ibili nazena, baina ja apur bat aiztuta badekot. Gero azken urteetan ibili naz euskerari lotutako proiektuetan eta gehiago, baina bai. Antropologo zena ondino hor dago. Zen hori hor dago, beti ez da? Hori ez da galtzen, hori beti egongo da jakin min hori eta. Eta idazteko zaletasuna, zelan sortzen zaio antropologo bati edo Oianeri noiz sortu zaio zaletasuna? Oianeri sortzen zaio irakur zaletasuna, oso gaztetatik etxean, ez? Asko irakurri dut, asko irakurri dauztien nire bai, eta gero nera bezaroan jarraitu irakurtzen ez, eta irakur zaletasuna horretan konturatzen zara, badauzela gauzak esateko beste modu bat, ez? Nik hori deskubri du neuen literaturan, gauzak esateko modu eder bat edo modu sublime bat, ez? Ezakit. Eta irakurtzaletasun horretatik, konturatzea igual, sasoi horretan bebai, gaiago nintzela edo errazago komunikatzen neuela esan nahi neuen hori idatzizkoan, ahozkoan baino ez. Esan nahi neuzen gauzak, esan nahi neuzen ñabardura danakaz esateko gai nintzela idazketan bitartez. Baina oso lotuta irakurzaletasunaren bitartez. Orduen salto hori, konturatze horrekin ja bihurtzen da, ez da hainbeste zaletasun, baina bai bihurtzen da adierazpide. Eta azken aldian bihurtu dana nire bizitzako adierazpide garrantzitsuenetako bat, literatura edo idazketa. Egi esan, idazteko orduan, denbora daukagu gauzak hobeto pentsatzeko, sentitzeko eta orduan adierazi egiten dugu hori idatziz, ez da? Bai, hori bat batekoan... Bai, zailagoa da. Eta, bueno, zuk aipatu duzu, gauza modu ederrean edo esateko aukera ematen duela idazteak, ez? Eta nik horri erreparatu nahi izan dio, idazteko modu dotorea daukazu. Hau da, zure lehenengo liburua, nik oraintzu irakurri dut, eta egia esan hori, ez dakit deigarri egin zait, idaztean daukazun dotoretasuna. Orduan esango nuke liburua dotorea dela, eta gogoetatsua be bai, ez da? Asko pentsatzen duzu idazten duzuna. Bai. Eta liburu honetan, lehenengo liburua da, ez? Baina bai, egon da gogoeta bat, luzea, denporan luzatu dana ez, eta bai, lana ez da izen. Horrek, zure gogoeta horrek, nik sentitu dana, irakurtzean da, irakurlea be, eroaten duela batzuetan esaldiak birritan irakurtzera. Ez irakur zaila dalako, ondo irakurtzen da, argi irakurtzen da, baina nik eukidan sentipen esan da, esaldi polita edo sakona, eta barrio irakurri, eta gogoeta hori egin, ondo asimilatzeko esaldi, ez? Gero aztertuko ditugu olako esaldi batzuk. Bai, eta bitu esango dut. Usteot gainera oso lotuta dauela esan dotenakin, ez? Zelan sartu esaldi baten, alik eta modu komunikatiboenean sartu nahi duzu zen ñabardura horrek danak, ez? Eta liburuan dauz ñabardura txiki horrek, ez? Eta hor bai egon da igual fintzelan bat esaldietan, esaldiak berrikusi pila bat aldiz, eta hori lortu, ez? Zuk dinozun hori. Berriro irakurri behar izatea hori igual askoten, ez? Baina bai. Liburuaren barne egitura be, aipatu nahi nuke, izatez ipuina da, izenburuak behala dino, ez da, Ibai Ertzeko ipuina, eta izatez ipuina da, ipuin luzea, eta egitura niri ipuina esateko apurat bitxia egin zaitez, joango gara apur bate hori aztertzen,
Baina lehenengo nik erreparatu nahi nioke dedikatoriari. Zer, hemen liburuaren protagonistak edo umeak dira, ume bi aiztabi dira, ezta? Baina dedikatoria be, honakoa da. Izan garen aurrei, onaino lagundu nauten beso, esku eta altzoei. Hemen daude aurrak eta altzoa. Eta nire ustez beti amaren edo amamaren altzoa umearekin lotuta egon da, ez? Bai, liburua bai da, nik hasieran naiz eta ez nintzen oso kontziente izen horretaz, bai da aurraren ahotsaren apur bat gorazarrea, ez? Balioa ematea aurraren ahotsari, ez? Aurrak nondik ikusten deuen, ez? Pasetan jakona, nondik hausnartzen deuen eta zein interpretazio emoten dutzen, ez? Eta orduan konturatu nintzenean, hori zala apur bat landu nahi neuen ahotsa, ba horretara findu nintzen, ez? Eta hori da azkenean, ez? Izan ginen aurren inozentzia horreri, ez? Liburuko aurrak mundua deskubritzeko dekon gogo hori, ez? Abentura hori, eta hor sartzen da asko bai ipuintasun hori, ez? Liburuaren ipuintasun hori. Gero, lehen esan dudan moduan, ipuina lau edo 5 ataletan dago bananduta, ez? Eta atalak, bitxiak dira, ez? Lehenengoa da estia. Zer da estia? Oianerentzat, zer da estia? Jo, estia da elementu potente bat gainera liburuan, ez? Banaketa hori, zuk dinuzun banaketa hori, 5 kapituluen banaketa hori, hori lortu dugu, esan behar dut editoriak eta nik, Xabier Mendigurenek hor esku bat bota usten, ez? Banaketa horretan. Eta nik uste dut banaketa horretan liburuek asko irabazi deuela, ez? Naiz eta ni igual hasikera baten nahiko apur bat reazio egon, ez? Baina banaketa horrek irabazi deuela, ez? Ritmo jakin bat lortzen edo. Eta hasierakoa estia da, ez? Eta estia da bizkat aurkezpena, ez? Osa nahi horregon zan ariketa bat, kapituloak findu zirenean, ez? Zer dago kapitulo bakoitzan, eta kasi berez urtzen zan bakoitzetik zer zan, ez? Orduan estia da jaiotza hori, ez? Estia da jaiotza hori, eta jaiotzarekin batera gertatzen den hori, ez? Eta etxeko giro hori, gurasoak, ez? Aurkezpen antzeko bat liburuarena, ez? Orduan estia samurtasuna, ez? Etxeko giroa, gurasoak eta bar. Gero, atal horretan, atal horretan hain zuzen, besteak beste esaldia botatzen duzu. Eta berak, Irribarrez eta Pozik egin zuen alde. Jaio ez denak, ez dakielako eriotza zer den, ez dakielako agur esaten ari den. Ume bi dira, aiztak, jaio dira, bikiak dira, eta baina bat hilda jaio da, ez? Eta batak besteari, umetan hori esaten dio. Eta berak, Irribarrez eta Pozik egin zuen alde. Jaio ez denak, ez dakielako eriotza zer den, ez dakielako agur esaten ari den. Eta esaldi hori ez dakit hori bat deigarria egin zitzaidan, nolabait jaiotza eta eriotza lotu egiten dituelako, ez? Eta ume baten ikuspegitik, ez? Bai, eta nik uste dut gainera hori dala apur bat liburuan muina, ez? Liburuan klabea, ez? Bizitza eta eriotza azkenean bi protagonisten bitartez berbaka dabiz denbora guztian, ez? Eta eurentzako jolasa da. Eurentzako jolasa da argi eta garbi, ez? Eta holan agertzen da liburuan. Bizirik gelditzen darentzako jolas bat da, gero aurrera ikusten da, ez? Zertan mamitzen den jolas hori, baina bai, ez da ustura definitibo bat gitxien hasikera horretan, ez? Gertatu da, ez? Eta zer egingo dugu zuketanik honekin. Beste esaldi bat, lausotu egiten dituelako minak, formak, itxurak eta itzalak. Badukazu minaren esperientzia hori ikusteko, lausotu egiten dituelako formak, itxurak eta itzalak? Minaren esperientzia universala da, ez? Gizon emakume moduen dekogun ezaugarrietakoa da, gai garela min fizikotik aratago dauzen beste min batzuk sentitzeko, ez? Gai gara galera sentitzeko, gai gara dolua sentitzeko, hori da gure ezaugarrietako bat, ez? Agurra sentitzeko. Minduta gaudenean,
behar bada ez ditugu gauzak hain argi ikusten. Bai, liburuan agertzen da, liburuan agertzen da, ez? Minarekin batera agertzen direz beste hainbat elementu sasoian, ez? Ez da mina bakarrik, ez? Minarekin beste hainbat gauza agertzen direz, ez? Eta esaten egunan ari, igual, naiz eta min hori unibertsala izan, ez? Beste gauza batzuk gehitzen dire arien, ez? Gero gongo direz, adierazpide kulturalak han eta hemen, eta diferente erakusten da min hori, ez? Baina min hori badago, ez? Existitzen da, eta orduan nondik ateratzen, osea, hain esperientzia unibertsala izan da, hor dago informazio iturri bat gigantea, ez? Ja norberaren bizipenak, osea, galera norberaren bizipen pertsonaletan, nire bizitza pertsonalean gertatu direnak, ingurukoa gertatu zaizkienak, ez? Hortik edaten duzu, ez? Orduan, mina ez dakit, hain unibertsala da, eta gero eraberean hain pertsonala da, ez? Bai dagoela informazio iturri bat hor, ikusten jakinez gero nola zertan mamitzen da mina edo, ez? Eta norberarena jakina, bai. Beste atal bat, liburuan da, txalupa, ez? Atal hori atal esanguratsua da. Eta hor, harmonikak, aitaren harmonikak hartzen du protagonismoa. Harmonika jotzen duzu? Ez, baina gustora joko neuke. Ganera lagun bateko paritu usten behin harmonika bat. Eta handau, etxeko kajoi baten, ez dakizu, bizitzan egin behar direzen gauza honetariko baten artean, handau. Eta ez dut jotzen, baina gustora joko neuke. Baina, klaro, Bob Dylan eta Van Morrisonen agertzen diren liburu baten, kasik harmonika berez agertu behar zen, ez? Bai, bitizu hori, musikari buruzko aipamenak eta aurrerago egiteko asmo aukidu, baina zeuk atara duzunez gaia, aipatzen dituzu, hor, abesti batzuk eta musikari bi, egile bi, hain zuzen be, Van Morrison eta Bob Dylan. Ez? Zer da musika zuretzat? Izua dauka zure bizitzan musika. Bai, asko. Eta liburuan ja pila bat, ez? Liburuan, ez da spoiler, ez? Hiru abesti agertzen dire. Eta, baina pisu bereziedeko Van Morrisonen abesti horrek, ez? Tupelojonik. Eta egia esan, bai, ni beti izena zuzu musikazalea, etxetik hori kontagia duztie, eta suerte haukidot horretan, ez? Eta gero liburua hasi nintzenan idazten, oso hasieran agertu zen adibidez Van Morrisonen abesti hau. Eta kasik abestia ez bazan existiduko liburu hau beste gauza bat izango zen, edo esan izango, ez? Ze abesti horreri tireka gauza asko lortu dut esatea, ez? Gero, bitxia egin zait, historiaren kokapena, ez? Historia estatu batuetan gertatzen da, ez? Eta idazle zornotzar batek, euskaldun batek, zer dela eta kokatzen du historia bat, ipuin bat, estatu batuetan. Baitu, oso modu gallegoan erantzungo dut. Segaitik ez, ez? Segaitik ez. Niretzako azkenean kokapenarena niri bardin jata Zornotzan idatzi edo Georgian idatzi, ez? Azkenean lekuak dire, baina imaginazio ariketa moduan edo sorkuntza ariketa moduan zuk sortu egin behar duzu eszenatoki hori, ez? Sortu egin behar duzu atmosfera jakin bat, eta hor dago sorkuntzaren, ez? Fikzionalizatzearen parte handi bat, ez? Eta orduan, klaro, zergaitik esan, zergaitik hemen, ez? Gero egia da, baita elementu batzuk agertu ala, estiaren elementu agertu zen oso hasieratik, ibaiarena, horrek bai eskatzen zeuela esan ibai zabal bat, ez? Esan beste atmosfera bat zan. Eta han kokatu neuen. Eta atmosfera hori nik esango nuke 19. mendean amaierakoa edo 20. mendean hasierakoa dela. Ez dakit zuzen nabilen, ala oker nabilen, ala nire irudimenak eroan nauen sasoi horretara, ez? Bai, lokalizazio geografikoa bai izen zen importantean niretzako hasieratik,
atmosfera geografiko hori jakitean non zan, ibai jakin bat zala, eta, bueno, gero nahiko orokorra da batzuetan, eta ez da nahin konkretoa ez. Baina nik adibidez, denporari esnotzen importantzirik. Eta niretzako denpora edo kokapen kronologiko hori ez da izen importantea niretzako. Orduan suposatzen dut hori liburua irakurtzerakoan igre egiten dela. Nahiko abstraktoa da, ez? Eta nahiko abstraktoa da horregaitik, oso aukera kontzientea izen zen. Pisu asko emotea kokaleku geografiko hori, eta oso pisu gitxi emotea, edo elementu asko kentzea kokaleku kronologikotik. Orduen, suposatzen dut zaila dela kokatzea, nik be ariketa kontziente bat egin dutelako ez kokatzeko. Eta hola nahi legatzen dela, ez? Gero polita da norberak bere ariketa propioa egitea, ez? Eta esatea, bueno... Irudimenak lan egiten du, bai, eta hori polite da, ez? Baina jakin, Rafa nik ez dekotela marko kronologiko lan oso jakin bat. Gero, bueno, mitologiari ere eman diozu zure lekutxua, ez? Eta aukeratu duzu, Greziako mitologia klasikoa, edo ez hor Karonte, liburuko pertsonaietako bat da, ibaia edo laguna, esfigia hori ez mitologian agertzen dena aukeratu duzu. Zure antropologo zenak eroan zaitu mitologia hori erabiltzera, ez kristautasunaren mitologia, edo? Hombre, antropologian nor herramienta asko da horretarako, ez? Osa, ezkenean mitologiak oso narratiba potenteak dire, ez? Bai klasikoa, bai beste, ez? Bai kristaua, bai munduko mitologia danak, ez? Ezkenean, giza esperientzia horreri azalpenak emoteko kontaketa orokordeko, ez? Oso narratiba potenteak direz, orden niri bereziki interesa hoiataz betidanik, gero ja antropologia, bestera batera lantzen dozuz, ez? Baina nik gogoratzen dut, eta Zornotzako ikastolan hemen, nik Andramanin ikasi neuen, eta DBH-en izango zen, eukigen duen asignatura bat kultura klasikoa. Nik ez dakit gaur egun existitzen den, baina orduan ja hasten zara, ez? Osa, niri pila bat interesa hoiatan asignatura hori, ez? Eta uste dut, berreskuratu beharko txirela olako asignaturak kurrikulumean, ez? Eta hor da, ez dakit, beste mitologia danak be oso potenteak dire, baina niri, gero ja, azkenean interesak edo, ez? Eta horra joanaz, eta Karonteren personajea be oso potentea da, ez? Eta badauz, Karonte moduko beste personaje batzuk, beste mitologia batzutan, azkenean transito hori irudikatzeko personajea da, ez? Baina disfruta dut gainera asko Karonte humanizatzen, apur bat, ez? Umetxuagaz hor irudikatzen barku baten alde batetik bestera pasetan, gizon normal bat, ez? Izango bat esan moduan. Eta, liburuaren azken atala da agurra. Bai. Hor, aizpabiak ibili dira, lehen esan duzun, jolas horretan, ume bat jolasean dabil. Eta batean, agurra heltzen da, ez? Eta hor, beste esaldi bat aukeratu dut, 14ak, 15ak eta 16ak igarota, baneukan alde egiteko gogo bat, bai? Eta niri eman dit, normalen agurra mingarria izaten da, ez? Lagun bat agurtzean, edo lagun urko bat, edo inguruko bat hiltzen dela, agurra esatea, mingarria gogorra izan da. Hemen ez dut sensazio hori euki. Eman dit hori bejolas bat izan dela, eta, agurra ez dela mingarria izan, ez da? Bai, igual da, liburuan zehar agurra esaten da bizelako denpora guztian, ez? Osea, hasieratik esaten dere agur, ja, eta besteari, hasierako agurra, baino agur definitiboa horik ez dau, ez? Kanpotik begiratu duta, eurentzako ez? Baina, eske agur konstante bat da, orduan mina lausotu egiten da hor, segurazki bai, ez? Eta orduan, hasierako minak ez dira inbesterako min, joan egin nahi duenerako, ez? Bai, sufrimentua azkenean gehitzen zaizkio gauzak eta badoa heltzen ez, baina eske denpora guztian, ez? Agurra esan behar dio hasieran, agurra esan behar dotze gero errekara bajatzen den bakotxean, errekatik etxera den bakotxean agurra esan behar dotze, orduen da agurren segida bat, agur
liburuaren amaiera markatzen duen agur hori emoten dan arte, ez? Nikolan ikusten dut. Bai. Egia da, bitu, ez diote hainbeste, ez diote repartu hainbeste agurro dauenik, baina egia, esan duzu moden, agurren segida bat da, bai. Eta azken galdera bat, Bai. umeek badute heriotzaren kontzientziarik? Bai. Ez nuke jakingo esaten helduek baino gehiago edo gutxiago, ez? Baina horren, ez dakit nik uste liburuan, ez dakit ondo helarazi duten, ez? Baina aurren sensibilidade hori da, eske oso potentea da, ez? Zelako sentimentuetara hurbiltzeko dekien errastasun hori, ez? Eta bai, kontzientzia aurrek beti, ez? Gero ja nagusitan egiten dugu moduan, ez? Baina esplikau gure da bai zer pasatzen da, ez? Edo persona bat hiltzen denean inguruan edo zer, ez? Eta zer pasau da eta nora joan da, ez? Galdera magnifiko hau eta nora joan da, ez? Hori baino sentsibilitate handi haurik nik ez dakit dagoen, ez? Bai. Bueno, hau izan da gure elkarrizketa, agurtu nahi dute Oiane, eta gomendatu nahi dut, bere liburua Ibai Ertzeko ipuina, oso liburu gomendagarria bai estilo aldetik, ipuin polita da, samurra da, ondo irakurtzen da, eta estilo dotorean idatzita. Euskera aldetik, irakasle izan nahi zen ezain bat urtean horri erreparatzen diot, euskera aberatsa erabiltzen du. Beraz, oso liburu gomendagarria, Ibai Ertzeko ipuina, egilea, idazlea, Oiane Amantegi Zornotzarra. Eskerrik asko, Oiane. Eskerrik asko, Rafa. Eskerrik asko, Xabi, liburutegiko langile denari eta hemen tekniko lanetan da bizenari, eskerrik asko.